Ze, ez duzu inoiz bukatuko? Klaserako lan batekin nago. 12etarako amaituko dut. Nahikoa da, aire fresko arnastera goaz, zure txakrak nahaztuta daudela. Ondo, plasta. Zer egin nahi duzu? Eguraldi ona egiten du. Benetan? Baietz, eguraldi hobetuko dela, hondartzara goaz. Ondo, baina ez dut ega guztiko, Beti berdi. Badirudi eguraldia txakrak nahaztuta dituela, Aire freskoa baino, hartuko dugun bakarra katarroa izango da. Jarri hori, eta goazen etxera.